Scratcheko ingurunea ezagutuko dugu. Saioa hastean, orri orokor bat agertzen da hainbat informaziorekin. Sortu botoia sakatuz gero, lan ingurunean sartzen da. Goiko aldean, menuen barra dago, sistemako tresnei dagokiena. Mundu bolaren ikonoarekin plataformaren hizkuntza aukeratu daiteke. Fitxategia menuak aukera ematen du proiektu berri bat sortzeko, gordetzeko, ordenagailura proiektu bat deskargatzeko edo ordenagailutik kargatzeko. Editatu menuak bi aukera ditu, bata proiektua jatorrizko egoerara berreskuratzeko eta bestea turbo modua pizteko, baina ez dugu aztertuko. Tutorialak izeneko menuak aukera ematen du kategoriaka multzokatutako proiektu errazei buruzko informazioa eskuratzeko. Ondoan, proiektuaren izena erakusten duen lauki bat dago eta izena aldatzeko erabil daiteke. Jarraian, proiektua publikoki partekatzeko botoia eta proiektuaren orria erakusteko esteka daude. Eskuineko ikonoak sarbidea ematen du erabiltzaileak sortutako proiektu guztietara bertatik errazago kudeatzeko. Azkenik, menu zabalgarri bat dago profila, proiektuak eta kontua kudeatzeko, edo saioa amaitzeko. Gune hau, eszenako leihoa da. Hemen, programak duen itxura ikusi alda, egiten den heinean. Saguaren ezkerreko botoiarekin bandera berdearen gainean klik egitean, programa abiatu egingo da. Botoi gorria sakatzean, programa gelditu egingo da. Ikono hauei esker interfazearen banaketa alda daiteke. Eremu hau txikiagotuta, edo handiagotuta, edo eszenako leihoa pantaila osora kargatuta. Leiho honen azpian elementuen laukiak daude. Programan agertzen diren elementu guztiak daude ikusgai. Pertsonaiak ezkerraldean eta atzeko oihalak eskuinaldean. Hemen elementu berriak sortu ditzakezue, proiektuan daudenak aldatu, bikoiztu edo gogoko ez dituzuenak ezabatu. Pantailaren ezkerraldean programazio tresnak daude. Gune honetan, Scratchek pertsonaia edo atzeko oihal bakoitzerako dauzkan tresna guztiak daude, aukera eta kombinazio asko daude. Funtsean, 3 erlaitz daude. Bat, programazio blokeekin. Beste bat, pertsonaiek edo atzeko oihalek izan ditzaketen tankerekin, eta 3. bat elementu bakoitzari lotutako soinuekin. Behaldean dagoen botoia, gehigarriak kargatzeko aukera ematen du. Beste eragiketa batzuk egiteko, Lego Mindstormseko robot interaktiboak kontrolatzeko eta bar. Tresnen atalean programazio blokeak daudenean, erdiko gune honetan programazio leihoa daukagu. Hemen kokatu behar dira programak. Aski da nahi ditugun blokeak eremu honetara arrastatzea eta puzzle bat bezala ahokatzea. Azkenik, pantailaren behealdean motxila izeneko gune bat dago. Imaginatu proiektu baten lan handia egin duzuela marrazkiak egiten, soinuak aldatzen eta kode zail samarra idazten. Proiektua amaitzean beste bat bururatzen zaizue eta konturatzen zarete aurreko proiektuan egin duzuenaren zati bat erabil dezakezuela. Lan guztia berriro egin dezakezue, baina programazioaren oinarrizko ezaugarrietako bat aurretik sortutako pertsonaiak eta kodeak aprobetxatu ahal izatea da. Horretarako balio du motxilak, pertsonaiak eta kodeak bertara arrastatu daitezke beste proiektu batzuetarako eskura izateko. Dagoeneko ezagutzen dituzue programatzeko erabiliko duzuen ingurunearen oinarrizko ezaugarriak. Zuen lehen programa egiteko prest zaudete.